balizuak ba ez gauen iten ero, oso modu testimonial baten iten gauen gauza batetik, ba, polimeroko, ero, polimero esate bat, UAS-eko agendan sartu duen gauza bat. Momentuan, ba, beste enpresa asko moruan, ba, bizinua eta baloriak definiru ziren, baina idatzi ziren, baina benetan ez ziren referente bat gure egunerokotasunean. Eta oindala ba, lau bost urte, bai, ba, bueno, horretaz konstiente, bai egon zen hausnarketa potente bat, eta gainera ba, parte hartze oso zabalakin. Eta horrik, misiño eta balore horrik berrikusi ziren, baina berrikustia zati bada, baina hor hartu zen zen konpromisu bat horrik landu inbiziela, egunerokotasunera ekarteko, ez? Hortik aurrera hasi egiten balorien lanketiekin, eta hori izan zen hasiria, baina ez dau, badau desarroia, baina ez dau bukaera bat, ez? Hori da, ba, gure asmua da egunerokotasunean denporadanean horrek lantzen fatie, ez? Sirimiri bat, ez? Guk ez dugu gura eventu ondirik eta zarata ondiko gauzarik, baina bai permanentemente eta gainera alik eta jente gehienekin ba lantzie. Segunetan ze baloretaz gabitzen berbaiten, ba, lantzeko modua ero formatua desberdina da. Hau da, batzuetan jente gehiago parte hartzen dau, beste batzuetan gutxi hau, beste batzuetan ekintza gehiago dauz, beste batzuetan gutxi hau, baina saiatzen garena mundu danera ailegetia eta mundu dena presente ukitzia balore batu dukula eta denbora danien balore horrek lantzen gabitzela. Fantzen urtien gauko guen, esan duten moruen, hobetu asasi gure fokuan, eta hor, ba, bueno, ja bagoia zen denporatxo bat gu goizaldekin nimia itzetik lan egiten beste gauza batuetan, eta, bueno, ba, sorionez goizalde oso, ba, esperta bada, ba, erramienta konkretu, beste, batzukin, baina batekin konkretamente, eta zan disk erramientiekin. Guk diska erabili izan du gure pertsona saileko egunerokotasunean batipat ba, selekzinuak itxeko, baina konstiente egiten erramienta horrek emute hauela ero potentzialia gehiago aukela, ez? Eta hor duen, bueno, pakoizaldekin berbain ja, ingauena zan, pertsona bakoitzai aukeria emun disk hori itxeko eta goizaldek irakurketa esperto bat itxeko ba, emaitza horrein. Eta disk hori erabili gauen bi planotan, hau da, plano individualien bakoitzai, gutako bakoitzak ingauen eta goizaldek esan euskun zeintu ziren gure indarguniak, gure ahulguniak, ze landu lehik egun, beti, ambito profesionalien, hori da bat, eta hori pertsona bakoitzai ba, balizu izan zuzkun azteko, eta paralelamente talde mailan. Goizalde gero, individualmente pertsona bakoitzai hori izan zuzkun, baina ardura duen bakoitzai bebai, bere taldien argazkisa emun zuten diskan ikuspegitik. Eta horrek, ba, bueno, ba, talde ardura duenai bai emute oto bueno, erramientak ero apur bat input importante bat ba, bere taldia zela ekilibrau eta zetan lan egin leken. Eta guri gainera, pertsona zailean moruan, guretako izan zen input bat oso potentia ba, formakuntza plana, urtako formakuntza plana itxeko bai. Oso arro gauzen gauza bat, hiru urtetan hiru balore desberdin, eta lehenengoko urteko ilusinoko balore hortan, ba, urten zen ekintza plan bat oso potentia, oso potentia, eta bueno, batzuk oso gauza bisualak, bizibliak, irudite gisa, eta, bueno, eta hori egunero ikusten gabit, beste gauza batzuk ba, inkonstientemente ba, gauzak aldatzen fatekua, ba, salan izenak aldatu, gure balorien izenak, orduan aulukien sartegaren bakoitzean, ba, gure baloriak hor oso presente dauz, baina sortu ziren bebai bi komite. Eta bi komite, eta bat izan,
guk gure izaera kooperatiboa baduku, baina izaera kooperatibo horren barruan ekintza sozialetuko komite bat sortu zen. Komite horrek antolatu dau, fanzen urtien, kolaborazio bat Banko Alimentosekin, eta hemendik Banko Alimentosek bilketa antolatu zegoenean, hogeita piku pertsonak herri desberdinetan parte hartu gauen Banko Alimentosekin. Ondala bilazte, Gipuzkoako odole mailiak etorri ziren polimerora eta 17 pertsonak odola emun zaien. Nik horre zinio, baina emun zaien eta hori gure eta konpromisu hartu du urtean bi aldiz odola emuteko eta Banko Alimentosekin lan egiteko eta bueno, horre die mendik kanpora eta mendik barrura beste horren beste gauza, ez? Gure esan horri dielako oso deigarrixak eta oso bizuelak. Pertsona zaileko ardura duen bezala, importantea erosein galdetuta gaur egunean uazen, eta batzuk ikise guztoko batia, bestatu gutxio, batzuk engantxeago gongo di, bestatu gutxio, baina munduanak dauko bere diskursuan baloriak, eta ez baloriak olan, mundu denak zen, ilusinua hobetu ezazi, bezeroa bizi, kompromiso, eta hori erakusten da honan olabe da, badoiel, permeabilizetan doiela lanketa hori, eta lanketa hori ez dala eraikundien kontu bat, ero ez dala pertsona zailan kontu bat, ero ez dala Mikelen guan kontu bat, danon kontu bat dala, eta bai, organizazioak baliabideak jarri bitu, pertsona zaiak antolatuin bidau, Mikel Bengoak konbentzioin bidau baten bat, baina in dano egiten du, eta dano gare horren onuradunak azkenean da bai, ez? Hemen gazen denporia, eta egiten duguna, zentzu bat emuteotau, kooperatiba baten gauz, beste frekuentzia baten funtzionatzen du, beste hobeio bat txarra bat diferentien, eta saiatzen abitena da koherentiek izaten gure izaera horrekin. Gu dakigu nora gure guen ailegetia. Zela nahi duen ailegetia, hor da laguntza eskatzen duena, eta laguntza hori, jaso duen laguntza horrek, pausuak horrera lagundu eskuna demutia. Goizalde aurretipe lan asko inizien dago, eta batipat inizien dago lana, beste natura bateko kontuekin, eta bat ipat fabrikazioan oso fokalizauta esaten den mando intermedio horrekin, apur bat rekurso batzuk emutia euran taldiak zela gestionau. Hori zen da historikamente ino, eta oso karpen hona indio zentu hortan, porque mando intermedio horrek konfiantzia hartu da bie, eta beti izaten da, ensaio errorrekin, baina aurrera ebunezenetan doi ez. Eta hori da zati bat, baina beste zati xe da, bere momentuen hortarako diska erabilia hongo izaldek, eta hortik ingagoen guk gero salto beste balore horren lanketara ez. Goizaldeen eta IMH-en ekarpena lehengo zen fabrikazioan eta mando intermedioekin, baina ezke gero paseo egiten organizazioa denera eta area denetan. Eta lehen esan dute moruan, plano individualien eta talde planuan bebai. Ekarpena oso baliagarria izen da. Sustratua izen bidana egokizea, eta zorionez gure kasuan, hala da, hau da, jente dana, ero oso portentaia handi bat, oso permeable dau hori hola izen ahal izateko. Espaldin bada, igual dut zein datorren eta ze formulakin datorren. Buelta emutia, komplikaua da. Zerotik aztezaren ean, dana positibo izaten da, baina minusetik aztezaren ean, lehenengo zerora llegao enbida. Eta, bueno, holako egoera antzeko bat, ero egoera egoki bat bizi da nien, inungo dudaik ez, holako ekarpen bat positiboa, oso positiboa dela, oso. Zuk teknologia, teknika, makinak,
erosin leiketu, diruekin erosten dira, baina konpromisu ez da erosten. Eta motivazioa eta jentian entxufauta gotea, hori ez da erosten, hori lan den bieda.